ordenik antolatu duen Euskal Inaiteniko egunotan. Bueno, hasiera batean eskerrek eman dizkigu bai Zumarteko taldeei, ekitaldian parte hartzetik, eta baita ere bai gure herriko jostunei trajea begiten da moldatzen lan hasi dute, txalabat egiteko, eskerrik asko. Bizarriko kolaboran hasi dugu, hasieran Euskaldunak eta sortinean, gero pare bat musiko ditugu, bukaerako kontradantzak eta dantzalutea. Espero gustatzea. Eskerrik asko.